Jon Bon Joviren 11. lana The Circle atera zuten, justo olako egun baten, 2009an. Eta, horren arira beste euskal musika talde bat, etorri zaigu apur bat oroitzapenera, Asgard musika taldea, hain zuzen ere. Izan ere, euren ibilbidea, igual, ez dakit, Bon Jovinarekin parekatu daiteke behar bada, ez? Igual bilauke abiatu zinetelako heavy klasikotik, eta gero apur bat hard rockera pasatu zinatelako bi taldeak. Bueno, Asgard, 1987an sortu zen, Donostiko Añorga auzoan. Euskarazko heavy metalaren bigarren loraldian arrakasta handiena lortu zuen taldea da. Lehen loraldiko zutagar eta 1 kilo bezalako taldeen ondoren, Euskadi Gazteako maketa lehiaketako entzulen saria jaso zuen bere garaian, metalzaleen erreferente den talde honek 4 disko atera ditu, 1989an Jainkoen egoitza, 2000 urtean Etorkizunaren sustraia, 3, 2002an eta Garrasia 2005an. 10 urtez iraun zuen taldeak, taldea utzi zuten eta aurton berriz elkartu ziren lokalean abesti berriak prestatu eta zuzenekoetara bueltatzeko asmoz. Gaur gurekin Asierren bil, dekogu Pasaidarra, ez? Ez dakit Pasai San Pedro, Donibane edo Antxokoa dan. San Pedro. Ni justo aurrean egon naiz bizitzen orain dela gutxira arte hilabete batzuk. Bueno, bera dugu Asgard taldeko abeslaria. Hortxe. Beno, ongitorri ere eman barko digu, Asier enbili. Ez dakit pasaitar bati, ze pasaitar mota dan galdetzea, galdera arriskutsu xamarrezten izaten batzutan, Asier. Pasaitarra baino beti San Pedro tarra esaten dugu. Guretzako gu San Pedro tarra gea, bai. San Pedro tarra, morea eta libia zalea. Hori iaia alabearrezkoa da. Hori amorratua, bai. Hori odolean daukat, bai. Bueno, eskerrik asko gurekin egotearren benetan. Eta, guk kalditu nahi dizuguna da, apurbet, ia zen momentutan zaudeten orain. Ez dakit, 13 urte eta gero, buelta iragarri ondoren, pandemia mundial bat iristeak ze suposatu zuentzako, edo nola harrapatu zaituzte, non, eta ze plan daukazu indik aurrera, egia da, denei oso gaizki etorri zaigula, ezta? Guri bereziki, hori, 13 urte eta gero paus hori ematea, erabaki genuen, ez? Ja, bueltan Asgard, bueltan egotea, eta udara hontan genituen kontzertu batzuk eta hitzartuak, baina dena bertan bera geratu da. Diskarako ere abesti berriak sortzen ari ginen, eta, ideia zen diska bat grabatzea orain udara eta gero, baina, egoera ikusita, hainbar izan dugu dena urtebete atzeratu, ez da. Eta orain momentu hontan, pandemia baino lehenago ari ginen pixka bat zuzeneko hori prestatzen, batez ere lehengo abestiekin udarari begira, baina orain argi daukagunez kontzertuak luzerako doazela, segurazki ez dirala aurten egongo, aurten eta hurrengo udarako begira, pixka bat, orduan ari gera abesti berrietan lanean, buru belarri. Ez dakit orain arte superstiziotan sinistu ote duzuen, Asier, eta 13 zenbakiarekin alako rollo txarrik bazenuten, baina akaso mendik aurrera beste modu batera begiratuko diozue. Bai. Egia da, 13 urte etxoin eta gero, 14 izatea ere, ez da
Olako gauza, beldurgarria, baina, bueno, bai, egia da, kasualidadea, amairu zenbaki hori ez dakit, horrela jarri beharko diogu izena disko berriari, ez dakit, amairu edo olako zerbait, porque, Ez da izen txarra, bueno, izen ona izango litzake, amairu. Behin zirikatzen hasita 2020 ere jartzeko moduan bazarete. Bai, kaos, total. Garai batean izaten zen joera hegazkinetan 13. lerrorik ez egoteko, hainbat herrialdetan, uste dut laizter gure egutegitik ere 2020ak kendu nahi izango dugula, eta hori ere bihurtuko dela joera. Diskoan lanean, diskoak behartzuen, baina diskoa atzeratu da, ez dakit horrek frustraziorik sortutu dizuen hasier edo zuk diozun bezala, 13 urte, 14 urte, akaso gauzak egin behar diren momentuan egin eta ondo egin, ez? Hori pentsatzen dut dala momentu enten zuen buruan dagoen, ez? Bai, argi dago presarik ez daukagula. Egia da, ilusioa eta gogoa kristonak, eta orduan egia da, decepzio hori izan degula, ez da, ja, Asgarrek bere ibilbidea hasia behartzuelako, baina, egia da, gauzak ondo egin nahi ditugula, gauzak denbora sartu, ondo pentsatu, abesti berriei 12 buelta eman, abesti berri asko aukera sortu eta batzuk aukeratu ez dizkarako, eta, denbora aldetik ez dugu arazorik izango, ez dugu, ikusita egoera, denbora guztia daukagu bai. Beraz, hori da zuen etorkizunerako plana, ez? Gauzak apurret denporarekin hartzea, apurke ez. Imaginatzen dut ez daukazuela presa handirik. Baina, gaur egungo kontzertutako aretoen egoera eta nolakoa dan jakinda, aforoen kontua, protokoloen kontu guzti hau, kulturaren egoera are prekariagoa da. Prekariago, laguntuko ez da zue, prekarioago egin da, ez? Prekarizatu egin da, bai. Prekarizatu egin da. Nik uste dut, ez dakit, zuek pazientzia hartu duzu beraz, ez? Guzti hau, orduen... Bai, zorionez edo tamalez, guretzako hau hobi bat da, ez da gure bizimodua, ez da, hor gaizki dagoena da, mundu hontatik bizian jendea, ez, bai, teknikariak, argi teknikariak, soinu ekipoak eramaten dituztenak, antolatzaileak, guzti horiek, ez da. Ordan gu, kaltetuak garela esan daiteke, baina beste maila batean, ez da gure ogibidea, eta zentzu horretan pazientzia sartzen dugu. Baina, dudari gabe bat egiten dugu jende guzti horrekin, gaizki pasatzen ari den jende guzti horrekin, eta, lehen bailen denen hobe beharrerako konpontzen den gauza, ez da. Bai, apur bat borrokatzen dan, eta, apurke egoera honetara moldatzen garen. Azkeneko diskoa nabaria izan da, jebi apur bat alde batera utzi ozuela, eta jarrokari utzi zeniotela bete-betean. Bai, barkatu, bai. Ez esan bota? Ez hori, esango nuen, natural atera zela, etzan izan gauza bat ola bilatua edo, azkenean sormenean agertzen den bezala edo ateratzen den bezala, eta, gero guk lan egiten dugu, ideiak ekartzen ditugu lokalera, eta gero pixka bat denen artean borobiltzen saiatzen gera, ez da? Eta sortu ziren ideia horiek, hildo horretatik jun ziren pixka bat, ez? Jarrok kutsu gehiagorekin, ez da? Baina etzan bilatua izan, Hola atera zen, momentua zen, eta horrela izan da. Faribari bikain etorri zaio Bon Jovirekin parekotasun hori egiteko, tendentzia musikala onuntz. Ez que bizenekin kristona hotxak, Bai, horret zalantzarik. Gazat esango dizut. Bon Jovi ikusten egon nintzen joandako udan, Fariba, eta esango nuke hasieren bilen ahotsa askoz sasoikogo dagoela momentu hontan, zoritxarrez Bon Jovirena baino. Bai. Pena puntu bat hartu nuen. Ni firmatuko nuke, bere eradearekin bere hautxaren. Baita nik ere. Urte batzuk eramaten diztiz, baina, bai. Lehenengo abestia konposatu zenituztenetik 20 urte pasa dira. 20 urte baino gehiago pasa dira.
Zuen egungo bizipenen arabera moldatuko dituzu orain abestiak, edo hasiera baten sortu ziren bezala jorratuko diozue abesti berriei? A ber, bueno, egia da, niri pertsonalki kontzertu bat ikustera juten naizenean, gustatzen zait, bueno, taldeak alik eta berdintxuen jotzea, ez? Diskan alik eta berdintxuen. Eta zentzu horretan bai mantendu ditugu, bueno, abestien, ez tempoa, edo zati desberdinak, punteoak, bai, baina egia da, zorionez, maila ere, hainbeste urtetan, bueno, zertxo baitigo dela, ez da? Orduan, nik uste abestiak berdinak eta oso nahiko berdinak mantendu ditugula, baina, bueno, adibidez ahotsari dagokionez, nik ez daukate duela 23 urteko ahotsa, ez da? Bueno, beri beti esaten ziaten hasieran azgarren neska batek abesten zuela, trampa zala, hori esaten ziaten. Ahotsa oso fina neukan, orain baina askoz finagoa, eta esaten ziaten, baina neska batek abesten du hor zuetzea hori. Eta ia da orain ahotsa ez daukat hain fina, eta zentzu horretan, bueno, nabaritzen da. Gitarretan ere bai, maila igo denez, punteoak eta igual landuagoak daude, baina, bueno, nahiko zentzu horretan nahiko fidela gea, eta saiatzen gea, batez ere horregatik, ze bueno, jendeak atsegin dituenak lehenengo 2 diskak kontzertura jun eta nahi ditu abestiak berdin entzun, ez da? Bai. Entzuten ari garen Garrasia disko hau, bertatik azken naia kantu ari gara entzuten, Asier, oker ezpa naiz 21 mendea edo siglo XXI edo sonido 21 barkatu, estudiotan grabatu zenuen, San Martin anaiekin, garaiak aldatu dira, estudioak ere aldatu dira, azken, bueno, oraindik labean den proiektu honek non gauzatzeko intentzioa du? Bitu, gainera fetxa, esango dizuet, esklusiba moduan edo, fetxak ja hartua ditugu. Ideia da, bueno, abesti pare bat grabatzea udara baino lehen, eta gero irailan ja buru belarri sartzea, disko osoa grabatzera. Ez da, pixka bat Durangora begira edo, bueno, egia da denborak, egoerak markatuko dula pixkat tempoa, ez? Baina hori da taldearen ideia. Eta aspaldidanik genekan, bueno, horre, ez dakit, bueno, kuriosidade bat edo Aritzarrirekin grabatzeko, eta bueno, orain emanda egoera, eta berarekin hitz egin dugu, gogoa handia daukagu, berak ere badirudi gogoa handia daukala Asgarri eskua sartzeko, eta bertan grabatuko dugu, ez? Aritzarrirekin grabatuko dugu. Igain estudioetan beraz, Aritzarrirekin esango nuke, zen taldea bere onenean zebilenean, Asgar zere bere honenean zebiela, esan diteke urte batzutan behintzat biak kointzidente izango zinaten, ez da? Bai. Gainera ni nahiko zalean nintzen, gustatzen zitzaidan zen taldea, nahiko jarraitzailean nintzen, eta guztiz desberdina da estiloa, baina bueno, horre ere zegoen Aitor Uriarte, Latzeneko abeslearia, eta bueno. Aieko Zurrimendi, eta bai. Horrek baditu ninduen, eta gero diska entzutean, gustatu zitzaidan, bai. Bueno, aipatu du Faribak lehen, Asier, badagoela hor puntu Bon Jovi bat. Bueno, bada kantu bat zehazki, nik uste entrevista askotan hau erantzun bar izango zenutela, bere garailean, entzun egingo dugu Asgar zen ideia antolatua kantuaren sarrera. Segundutxo bat, hortxe dugu. Eta noski, intro hori alderatzen balin badugu, aipatu dugun artistaren beste kantu honekin, Runaway kantuarekin, norbaitek antzekotasunik aurki dezake.
Hemen Asier, kasualitatea ez dakit badagoen edo intentzioa den gehiago egon zena, ez? Eta, dudari gabe, gu Bon Joviren oso jarraitzaileak izan geha, batez ere garai hartakoak, ez, Runaway garaikoak, eta egin genuenean, pentsatu genuen, oso berdina da, aldatuko dugu, baina gero eman genien buelta eta zen genuen, da, omenaldi antzeko bat, edo, ez, guri gustatzen zaigun musika, ez da berdina, baina, barekotu zon handia dauka, eta pixka bat ja nahita egindako zerbait izan zen, ez da. Bai. Hor dago, komentatzen dizuena hotsarena, ez da. Azkeneko diska edo hasiera hori, ez da, nahiko desberdina da, ez. Eta, bai. Eta orain, Asier? Zer entzungo dugu hemendik hilabete batzutara, ahotsari dagokionez? Egia da, naiz eta azgar geldirik egon den, ni jarraitu dutela pixka bat, ikasten, formatzen, eta, abeslari munduan edo beti ikasten jarraitzen duzu, egunero zerbait berria eta formatu behar duzu, eta, zentzu horretan saiatu naiz, azkeneko diska horrekin parekotasuna handiagoa edukiko dudari gabe, eta, aurrerapen moduan edo esan dezaket, diska ez dela hain jarrokeroa izango. Diska bat bueltatuko gera gure esentzia edo. Bai, eta berdin esaten dut, horrela atera da, eta horrela atera zaigu, denbora asko eta gero, eta horri ere aurre ingo diogu, ez? Izan daiteke, hirugarren eta bigarren diskaren antzeko diska bat. Momentuz behintzat, atera diren abestiak hildo hortatik doaz. Eta, beraz, bi ondori atera ditzakegu azken erantzun ontatik. Bat, Asier enbilen ahotsa sasoiko egongo dela, hori aurrik dezakegu. Eta, oraintxe ez dakit, euskal metalaren basamortu batetik edo igarotzen ari garen momentu hontan, edo behintzat metalarentzat espazio gehiagirik ez dagoen momentu hontan, Asgarzek bere jatorri metaleroenetara egingo duela bidaia berriro? Bai. Taldeak eta badaude, eta, egia da, hau nire ikuspuntua da, baina egia da gaur egun edozein musika, munduko edozein tokitako musika, edozein estilo, edozein oso eskura dago. Orduan, nik gogoratzen dut, orain dela 20-25 urte, denek praktikamente berdina entzuten genuen, ez? Azutadar, barrikada, la polla, ez zegoen aukera oso handirik, ez? Gero, bat zegoen jendea, igual, nahiago zituela beste gauza batzuk, baina orokorrean denek musika berdintxua entzuten genuen, ez da? Gaur egun, internetekin eta gauza oso eskura dago, edozein talde, edozein estilo. Orduan, ez gebia bakarrik, edozein musika estilo bere lekua bilatu behar du, eta orain modan hau dago, eta aurrengo urtean egongo da ez dakizer, orduan, gauza bat ona dago heavy munduan, heavy zaleak oso fidela direla, hori onartu behar da, osea, heavya dena oso fidela izaten da, normalean publikoa oso fidela da. Eta badaude taldeak, baina egia da, ez daukatela, adibidez, zutagar batek edo latzen batek euskizuen oihartzuna bere garaian, ez? Hori, ura hunditan sartzea da, hori da top, eta gaur egun hori oso zaila da hori aurkitzea, ez da. Beno, entzularentzat berri honak egia da, Asieren bilek zioen bezala, heavy, euskal metala, egiten jarraitzen duela,
baina akaso beste estilo batzuk gaienduta gurean oso presente ez dagoela, eta guk ere ardura hori hartu beharko dugu, bigarren kafean tarteka Euskal Herrian sortzen den metala ere gurera ekartzeko. Eta burura etorri zait duela hilabete terdi eskas, beraien diska berria kaleratu zuten lagun batzuen azken lana. Ilotz taldeko, hirukotearen sinisten dute kantu honekin, agurtuko dugu Asieren bil, guk ere sinisten dugulako musika estilo guztiek ere tokia behar dutela gurean. Pentsa, gaur zenbago zantzun ditugun, duela gutxi zantziguten musika klasikoa ere jartzen genuela gehiegi itxo da. Hainbeste ez dugu jartzen, baina batzutan otzen zaigu horrelako gozak egitea. Beraz, sinisten dut kantu honekin, agurtu egingo dugu Asieren bil, eta hori bai, diskori labetik ateratzear dagoela, bigarren kaferako Fariba beste gonbidapena egingo diegu, eta entzungo dugu adi-adi egindakoa. Fijo. Bueno, gu prest ea nola di joan, eta dena ondo junezkero, laizter jakingo duzue gure berri, eta animo denei. Hala espero dugu, eta hortxe egingo duzuen, Aritz Arreurekin egingo duzuen lan hori ere emankorra izan dadila, eta entzun dezagula gustoko, behintzat zuek entzun dezazuela gustoko sonido bat, eta nahi duzuen lan hori benetan atsegina eta ona izatea. Asieren bil, mila esker! Oso ondo zuei. Gure arte. Aio. Bamboo, Adina, hello, Data
ezin utziko dugu Faribaseikan agurtu gabe. Fariba, eskerrik asko, metal girontan Zuei. murgiltzeagatik. Urren arte. Eskerrik asko. Aio. Vale. Zaindu. Bigarrenak ez direlako beti okerragoak, bigarren kafea.